Vamos a ver, ETA desapareció y en consecuencia la política penitenciaria tiene que ser revisada. El gobierno de España está dispuesto a revisar esa política penitenciaria. Bi urtetan, 63 leku aldatze egin dituela Estatu Espainiarrak, baina leku aldatze horietatik bakar-bakarrik 12 izan direla Euskal Herriko espetxetara, ez? Ikusiko bagenu, agian hasieran Sorera ekartzen dutela eta gero ja Euskal Herrira ekartzen dutela, hori berri ona da izango litzateke, baina uste dugu agian ari direla eraztun batzu bezala edo egiten, ez? Bai, gertuago egongo da, baina ez da etxetik gertuen dagoen espetxean egongo. Egia da, gerturatu dituzten preso hoientzako eta hoien senideentzako egoera zertxobait hobetuko dela, baina ez da nahikoa. Aurke 2018an atxilotu zuten, Algezirasera eraman zuten, 11 urte preso egon zen, eta 2019an Burgosera eraman zuten. Algezirasera 1050 kilometro genituen, joan etorrian, 2100 osotara, eta orain Burgosen 211 kilometrora dago. Oso desberdina. Oso desberdina, ze Algezirasera joaten ginenean, etxerateko autobus hartzen genuen Lopidanan, eta asteburu oso bat ematen genuen bidaian. Eta prestatu behar genuen pila bat gauza bidaiarako. Lotzakua, arropa aldatzeko, zerbait jateko, azkenean jaia maleta bat egin behar zenuen. Eta karmak utzi ditu, orduan arrazoi hori ez da existitzen, ez dago arrazoi hori. Orduan seniden aldetik jasotzen duguna da, gu pausoak ematen jarraitzen dugun bitartean, beste aldetik ez dagoela erantzun bat, eta gu gure sofrimenduarekin jarraitzen dugula, gure presoak ehundaka kilometrotara, milaka batzutan. Nire uste apalean, izan daiteke ere, sektore batzu, hau betea adibidez, pues, presionatzen dutelako gobernua. Eta gobernua ez ditu nahi dituen mugimenduak egiten ahal, edo baita ere igual ez du nahi. Bai, pues, badaudelako sektore batzuk nolabait ere baldintzatu nahi dutenak hemen eman nahi diren urrats guzti horiek, ez? Nolabait ere garai berriari begiratu beharrean atzera begira egiten dutenak eta nolabait ere oraindik ez dituztenak urratsak eman nahi bake prozesu horretan, ez? Borondate politiko falta nabaria ikusten dugu oraindik momentu honetan estatuen aldetik, ez? Batean hori eten zizkiguten bisa-bisak aurrez aurrekoak, eta hilabete eta piko daramat aurrez aurrekoak egin gabe, baina badakit beste espetxe batzuetan askoz luzeago izan dela eta martxotik igual agian batzuk ere aurrez aurrekoak izan gabe egon direla, eta pixkat ez jakintasunez, ez? Orain adibidez Burgos itxi dute, konfinatuta dago, orduan ezin gara bisitara joan, joaten algara, baina ez dakigu garantiaz sartzen utziko diguten ala ez, hemendik ateratzen ere ez dakigu utziko diguten ala ez, pixka eta airean dago guztia. Bisita beraintzako da asteburuko zerbait pues berezia, ez? Eta beraiek horretarako daude aste osoa zain pues bere lagunekin eta bere senitartekoekin egon alizateko. Ba, egoera espetxetan oso larria da, ez? Larria zen pandemia aurretik eta areta larriagoa da momentu honetan pandemiaren erdi-erdian, ez? Espetxetako idazkaritza nagusiak hartu dituen neurriak izan da espetxak iztea. Osea, osasuna bermatzeko aitzakiarekin espetxak itxi ditu, baina gero kontraesan badagoela ikusten dugu, ez? Bisa-bisa kendu dituzte, baina gero aldi berean barruan mediku kopurua oso txikia da espetxetan dagoen populazioarentzat. Maskariak espetxe askotan ez dira banatzen. Eta guk uste dugu neurriak izan beharko zirela beste norabide batean, ez? Eskubideak aintzat hartuko dituen, bizitzarako eta osasunerako eskubideak
aintzat hartuko dituen neurriak izan beharko liratezkela, ez? Ba, adibidez, preso gaixoak askatzea, 75 urtetik gorakoak askatzea, haurdun dauden emakumeak edo beraiekin seme alaba dituzten emakumeak askatzea, edo hirugarren graduan daudenak, edo ez, espetxetik kanpo egon daitezkeen presoa ba, askatzea. Hori azkenean talde zaurgarriak direlako eta benetan haien osasuna bermatzeko hoberena da espetxetik kanpo egotea. Eskatu dezakegu eta instituzioetan oso garrantzitsua da ere beraien papera, baina baita ere nik uste dut lortu diren gauzak izan direla herriak eskatu duelako eta presioa dagoelako herriak mugitu duelako. Gure zeregina hori da, ez? Gure zeregina da gizarte aktibazioan jarraitzea, gizarte aktibazio horrek nolabait ere kalean erakustea, kaleko indar horrekin erakustea, benetan urratsak eman daitezkeela presoen etxeratzeko bide horretan. Azken batean preso eta iheslaririk gabeko etorkizun bat eskaini edo utzi nahi dieguelako ba, datozen belaunaldi berriei, ez.